Gero lan elkarrizketaren egitura normalena, ohikoena izaten da harrera eta hasierako agurra. Pentsa dezagun hasierako agur horretan saiatzen garela konfiantzazko giroa sortzen, elkarrizketatzailea saiatzen da elkarrizketatua lasaitzen, eta bertan egiten dira partaideen aurkezpenak egiten dira, edo onelako galderak egiten dira, zela moldatu zara parkatzeko, erreza gertatu zaizu tokia topatzea, bai, antzeko galderak egiten dira. Ondoren, enpresaren aurkezpena egiten da, bai, hor elkarrizketatzaileak hitz egiten du, eta esaten du, gu ez dakit zen enpresa gara, ez dakit zenbat delegazio daukagun, honetara dedikatzen gara, eta lanpostu hau kubritu nahi dugu, bai. Pentsa dezagun, ematen duen informazioa elkarrizketatuak badakiela dagoeneko, baina sarreratxo moduko bat da, bai. Ondoren, kurrikulumari buruzko galderantzunak egiten dira, normalean hor elkarrizketatzaileek elkarrizketatuari uzten dio hitz egiteko aukera, hau da, elkarrizketatuak hartzen du protagonismoa kasu horretan, eta inkluso gehienetan egiten dena da, konta idazu zure kurrikuluma. Ondoren lanpostuari buruzko azalpenak ematen dira, eta hor elkarrizketatzaileak hitz egiten du, eta bertan hitz egiten da, lanaldiari buruz, atsedenaldiari buruz, soldatari buruz, bai? Eta ondoren amaierako agurra dator, bai? Pentsa dezagun hor kurrikuluma, elkarrizketatzailea kurrikuluma kontatzen ari den bitartean, elkarrizketatuak ere galderak egiten dituela. Direla kurrikulumari buruzko galderak, direla zergatik utzi zenuen enpresa hau, zenbat kobratu nahiko zenuke, egongo zinateke prest ez dakit zertarako. Eta bukatzeko ezaztu aholku batzuk. Pentsa dezagun, alderdi psikologikoak ere elkarrizketatzailearengan eragin handia daukala, eta horretan batzuk aipatzearren, nik aipatuko nuke batez ere halo efektua edo lehenengo inpresioa, ez da gauza bera tatuatzaile lanpostu baterako egotea pertsona bat biozin eta tatua izbeteta edo bankuko mostradorean lan egiteko, ezta? Orduan, itxura zaindu, horrek esan nahi du, gure itxura zaindu beharko genukela, eta lanpostu horrekin bat datorren itxura eraman beharko genukela, ez? Pentsa dezagun, nolako inpresioa eragingo dion hori elkarrizketatzaileari, bai? Gero ere, gerta daiteke estereotipoak edo pertsona bati, talde baten ezaugarriak egoztean, adibidez, gaur egungo gazteek ez dute lanik egin nahi, oso alperrak dira, dena daukate, edo generalizazioak, ez? Hori, hijito guztiak lapurrak dira, edo inkluso proiekzioa, ez? Ni modu batekoa baldin banaiz, horrek esan nahi du, elkarrizketatua ere, berdin izan behar dela, ez? Gauza bera gustatu behar zaiola, edo berdin pentsatu behar duela, bai? Hortaz, aholku moduan, komeni da itxura zaintzea, eta lanpostuarekin badatorren itxura eramatea. Gero, berandu heltzea ez da onargarria, bai? Ez badago pisuzko arrazoi bat, trafiko istripu bat egon da, edo antzeko zerbait. Gero, badakigu, eta elkarrizketatzaileak ere badaki, elkarrizketatuak urduri joaten direla, eta pentsa dezagun, edo pentsatu behar dugu, elkarrizketatzaile batek ez duela baztertuko hautagai bat bakarrik urduri joan dalako elkarrizketa batera, bai? Hortaz, garrantzia eman gorputz mintzairari, bai? Ze asko adierazten du, ez egon aulkian botata, bai? Saia zaitezte interesa erakusten, eta hori entzun arretaz galdetzen dizuetenari, bai? Eta orduan, aholku bezala esango nizueke saiatzeko lasai egoten, baina pentsazazue hori ere ikasten dela, hau da, hasierako elkarrizketetan, egongo gara urduri, baina gero ja, 10. elkarrizketatik aurrera, askoz lasaiago joango gara, bai, nola betzateko esango da beste bat.
ez? Eta hori portaera formala erakutsi, bai? Eskua eman, ez eman bi musu, elkarrizketatzea, elkarrizketatua, mutila, neska, bi neska baldin badira, bai? Osea, konbentzionalismoa da eskua ematea, bai? Eta gero jesartzeko moduan, hitz egiteko moduan, saia zaitezte portaera formala erakusten.